Bai, egun guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Nerekin batera daude Irune Iarza Ogasuneko zuzendaria eta Yolanda Domínguez Gestioko zuzendari ordea. Badakizuen moduan gaurko agerraldiaren xedea 2024ko errenta eta ondarearen kanpainaren berri ematea da, eta hortaz aurrera ekingo diogu. Aurtengo errenta kanpaina aurreikustekoaren arabera junda, beste urte batez, kanpainaren balorazio positiboa egiten degularik. Guztira, 423.110 aitorpen jaso ditugu. Iaz, baino 10.255 aitorpen gehiago. Gero Irune Iarza, Ogasun zuzendariak, datu gehiago emango ditu. Baina dudari gabe, jasotako emaitzak, Gipuzkoak 2024an izandako bilakaera positiboaren isla dira. Jasotako emaitzek Gipuzkoako ehun ekonomikoaren 2024ko erritmo ona ere islatzen dute. Besteak beste, 2024an, eta Eustateko datuen arabera, 5,7ko langabezi tasa izan genuen, eta horrek zuzenean eragiten du aurkeztutako aiterpen kopuruan eta emaitzan. Hala ere, badakigu nazioarteko ziurgabetasun testuinguruaren aurrean, merkatuek duten hegazkortasunak eta horren ondoriozko prezioen inflazioak eragina izaten jarraitu zutela gure herritarrengan aurreko urtean. Eta ildo horretan, kanpaina honetan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak PFZ-an familiak eta kolektibo zaurgarrienak babesteko neurri sortarekin beste urte batez jarraitzea erabaki zuen. Neurriak hurrengoa zirelari. 2,5ko deflaktazioa, 200 euroko kenkaria 55.000 eurotik beherako arrentetarako, salbuespenezko neurriak kolektibo ahulenentzako, garraiolariak edo lehen sektoreen forfaitak aplikatuz. Neurri hauei iaz onartutako beste neurri batzuk ere gehitu zitzaizkien. Hala nola, ondare galerengatiko zerga oinarri orokorraren konpentsazio mugaren 10%tik 25%ko igoera, talidomidak eragindako pertsonen kasuan salbuetsitako pertzepzioak, edota gure ehun ekonomikoa bultzatzeko asmoarekin iaz onartu zen erakunde berritzaileen edo startupen sortzaileentzako araubide berezi berriak. Neurri hori guztiak, 86 milioi euroko aldeko saldo fiskala sortu du guztira, Gipuzkoako zergadunen mesedetan, 2024 eta 2025ko ekitaldietan banatuta. Beti esaten dugu moduan, fiskalitatea Gipuzkoarrek dugun tresna paregabea da kohesio soziala bultzatzeko eta gure herritarrak babesteko, beharrezkoa denean. Baita gure ehun berritzailea bultzatzeko edo gizarte gisa aurkezten zaizkigun erronkei erantzuteko ere. Eta hori, oinarri moduan hartuta, guk gure zerga sistema egokitzen jarraituko dugu. Hala behar denean eta gure fiskalitatea egungo zein etorkizuneko erronkei erantzuteko bideratuko dugu. Berriki onartutako erreforma fiskalean egin dugun bezala. Eta hau guztia esan da, aurtengo errenta kanpainaren zifra nagusiak emango ditut. Aurten Gipuzkoako Foru Ogasunak 59,6 milioiko emaitza positiboa izan du zergadunarekiko. Pantailan ikusten dezuen moduan, hor daude detaileak. Iazko datuekin konparatuz, baina 10 milioi gutxiago izan dira zergadunaren alde. Honek ekonomiaren eboluzio positiboari egozten diogu alderaketa hau. Lehen bezala, 2024a urte ona izan da, lehen esan bezala, 2024a urte ona izan da ekonomikoki, eta honek bere eragina izan du errenta kanpainan. Adibidez ere, besteak beste, soldatetan 6,7ko igoera izan zelarik. Ondarea eta fortuna handien aldi baterako zergari dagokienez, bi kasuetan Foru Ogasunak bildutako zenbatekoak gora egin du ekitaldi honetan ere. Guztira, Foru Ogasunak 83,8 milioi euro bildu ditu. Iaz, baino 9 milioi euro gehiago bildu dira. Ondarearen hazkundea, batez ere, balore egigarrien gorakadak eragin du. Eta horrek, aldi berean, 2024an finantza merkatuek oro har izan duten bilakaera positiboa islatzen du.
Orain Irune Iartzari pasatuko diotitza, Ogasun zuzendariari kanpainaren inguruko xehetasun gehiago emateko. Eskerrik asko Itziar. Orain Itziarrek aipatu duen bezala, xehetasunetan sartuko gea eta aipatuko ditudan datu guztiak oharrean dituzue bukaeran tauletan. Azteko, aurtengo errenta kanpainan 423.110 aitorpen aurkeztu dira pasaden urtean, baina 10.000 gehiago. Azken hamarkadako daturik altuena da. Badakizute, 3 modalitate desberdin ditugula aitorpenak aurkezteko. Alde batetik internet, aurrez aurre edo mekanizatua, eta bukatzeko autolikidazio proposamenak. Orduan, modalitatei erreparatuta, kasu guztietan nabaritu da gorakada aurkezpen kopuruari dagokionez. Horrela, interneten bidez egindako aitorpenak 110.728 izan dira, iaz baino ia 2.500 gehiago, aurrez aurre edo mekanizatuan egindako aitorpenak 77.745 izan dira, aurreko urtean baino 706 gehiago, eta autolikidazio proposamenei dagokionez 234.627 aitorpen aurkeztu dira, iaz baino 7.131 gehiago. Aitorpenak emaitzen arabera aztertzen balin baditugu, ikusten dugu ia 300.000 inguru itzultzera izan direla, guztien 171, eta guztira ogasunak itzuli dituela 381,9 milioi euro. Eta horrek suposatzen du bataz beste 1.306 euro itzuli direla zergadunei. Gainerako 123.000 aitorpenak ogasunari ordaintzera izan dira, eta guztira jaso ditugu 322,2 milioi. Hauek dira aitorpen guztien 29%. Eta bataz beste, komentatu dudan guztirako kopuru horrek suposatzen du zergadun bakoitzeko bataz beste 2.600 euro ordaindu dituztela zergadun bakoitzak. Aurreko urtean egin genuen kanpainarekin alderatuta, itzultzeko aitorpenen kopurua nabarmen igo da, zehazki 8 milioi euro gehiago, eta ordaintzeko aitorpenen kopurua ere igo eginda, eta iazko datuekin alderatuz 18 milioi euro gehiago sartu dira ogasunera. Ez dakit gogoratzen dezuten, baina apirilean, bai aurkezpena egin genuenean, komentatu genuen tresna berri bat geneukala aitorpenak ere aurkezteko, zala Errenta Plus aplikazioa. Eta bizka bat, konpartekatu nahiko genituzke aplikazio horien datuak. Orduan, errenta kanpainari dagokionez, aipamen berezi bat egin nahiko nuke Errenta Plus aplikazio berriari buruz. Izan ere, Gipuzkoako Foru Ogasunak zergadunei emandako zerbitzuan aurrera egiteko eta hobetzeko konpromisuan aplikazio hau jarri genuen abian aurtengo errenta kanpaina aprobetxatuz. Zentzu honetan, azpimarra jarri nahiko nuke aplikazioa Gipuzkoako zergadunen artean izandako harrera honean. 2.000 deskarga baino gehiago izan ditu, guztira 3.913 zergadunek onartu dute bere proposamena aponen bidez, eta 2.423 zergadunek berriz aitorpena aurrez aurre egin ahal izateko hitzordua eskatzeko erabili dute aplikazioa. Gainera, bidalitako proposamenen deskargak egon dira, 13.000 baino gehiago, behin proposamena onartuta baita 8.000 proposamen baino gehiago jaitsi dira, orokorrean esan dezakegu oso ondo hartu dutela zergadunek aplikazio berri hau. Hemendik horregatik zoriondu nahi dut bai ogasuneko lantaldeari eta baita izfeko lankidei aplikazio hau martxan jarri ahal izateko egindako lanagatik. Eta gure aldetik lanean jarraituko dugu zergadunek ogasunarekin egiteko dituzten tramiteak errazteko eta eskuragarriago egiteko asmoarekin. Errenta kanpaina alde batera utziko dugu, eta orain pasako gea ondarearen gaineko zerga eta fortuna handien aldi baterako zergako datuak aztertzera.
Ondarearen gaineko eta fortuna handien aldi baterako zergan aspaldiko urteetan baino emaitza hobeagoa lortu dugu. Guztira, 83,8 milioi euro bildu dituzte zerga hauek, eta aurreko urteko kanpainaren emaitza 8,9 milioi eurotan hobetu da. Aitorpen kopuruak igo egin dira, iaz 9.088 aitorpen ziren, eta aurten aldiz 9.659 aitorpen jaso ditugu, hau da 571 aitorpen gehiago. Batazbesteko aitortzaile bakoitzaren ordainketari dagokionez, aurtengo kanpainan kopurua igo eginda, horrela batazbeste aitortzaile bakoitzak aurten 8.680 euro ordaindu ditu. Beraz, esan dezakigu labur bilduz, bai aitorpen kopurua igo dela eta baita batazbeste ordaindu dutena ere. Datu hauen arabera, ondoriozta genezake zerga hauek, batez ere ondarearen gaineko zerga, finkatuta dagoela Gipuzkoan eta azken hamarkadako urtez urteko joera positiboa dela. Eta orain bukatzeko Jolandari pasako diotitza. Eskerrik asko Irune. Diputatuak aurreratu duen bezala normaltasuna izan da aurtengo kanpainaren ezaugarri nagusia eta hau berri pozgarria da. Berriro ere, taldearen ikuspegitik emaitza oso ona izan dela nabarmendu behar dugu, datuek hala adierazten dutelako. 76.751 telefono dei jaso ditugu kanpainan zehar, inozko zifrarik altuena eta hauetatik 651 bakarrik galdu dira. Hau da, dei guztien 0,88. Bidali genituen 285.515 autolikidazio proposamenetatik 82,2 onartu egin dira, eta itzulketak egiterako garaian, gure ustez bizkorri bilegea eta mekanizatuan aurkeztu dutenei egun bat eta 27, proposamenetan egun bat da 39 egun tardatu dugu, eta internetetik aurkeztu dutenei 88,9 10 egunetik azpitik itzuli diegu. Beraz, beste behin ere, zorionak lan talde guztiarei eta eskerrik asko egin duten lanegatik, eta baita ere eskerrik asko herritarrei kanpainan guztian zehar erakutsi duten jarrera onagatik. Bai, egia da, kanpaina honen arrakasta, Gipuzkoa osoaren arrakasta dala. Labur bilduz, errenta kanpaina normaltasun osoz joan da, eta hori pozgarria da. Aurten, iaz baino 10.255 aitorpen gehiago jaso ditugu. Gipuzkoako ekonomiaren bilakaera positiboaren eta langabezi tasa bajuaren ondorioz. Aurtengo errenta kanpainaren emaitza 49,6 milioikoa izan da zergadunarekiko, iaz baino 10 milioi euro gutxiagokoa. Besteak beste eta esaten genuen bezera, ekonomiaren evoluzio positiboagatik. Eta honen adibide, soldaten 6,7 igoera 2024an. Baina naiz eta ekonomiaren bilakaera positiboa izan, eta nazioarteko ziurgabetasun testuinguraren aurrean, merkatuek duten egazkortasuna kontuan izan da, gure herritarrengan hori dela eta Gipuzkoako Foru Aldundiak PFC-an familiak eta kolektibo zaurgarrienak babesteko neurri sortekin jarraitu zuen. Eta hau ez gain, beste neurri sorta batzuk onartu zituen, gure gizartea babestu eta bere ongizatean aurrera egiteko. Guztira, neurri horien multzoak 96 milioi euroko aldeko saldo fiskala sortu du guztira Gipuzkoako zergadunen mesedetan, 2024ko eta 2025ko ekitaldietan. Eta hemen, lehen esan dudan moduan, lanean jarraituko dugu. Bai onartu berri dugun erreforma fiskalaren bitartez, edota aurrera begira neurri berriak landuz gure herritarrak babesteko beharrezkoa denean. Baita gure ehun berritzailea bultzatzeko edo gizarte gisa aurkezten zaizkigun erronkei erantzuteko ere. Bukatzeko, nire eskerrak eman nahi dizkiet zergadun guztiei, beste urte batez egindako ekarpenagatik, gure kalitatezko zerbitzu publikoak eta lurraldearen kohesioa eta ongizate integrala bermatzen jarraitzen laguntzen dutelako. Eta berriz ere, 2024ko errentaren kanpainaren arrakasta bermatzeaz arduratu diren pertsona profesionalei ere eskerrak emanez bukatuko dut. La campaña de la renta de este año ha ido según lo previsto, un año más.
con una valoración positiva de la campaña. Hemos recibido un total de 423.110 declaraciones, 10.255 declaraciones más que el año pasado. Los resultados recibidos son reflejo de la evolución positiva de la economía en Guipúzcoa en 2024. Entre otras cuestiones, en 2024 tuvimos una tasa de paro del 5,7% o un incremento de los salarios del 6,7%, cuestiones que han influido directamente en el número de declaraciones presentadas y en su resultado. Pero, sin embargo, la volatilidad de los mercados ante el contexto de incertidumbre internacional seguían afectando a nuestros ciudadanos en el año 24. Y, en este sentido, un año más, la Diputación Foral de Guipúzcoa decidió continuar con el paquete de medidas para la protección de las familias y de los colectivos más vulnerables en el IRPF. Medidas como la deflactación del 2,5% o la deducción de 200 euros para rentas inferiores a 35.000 euros, o medidas excepcionales para los colectivos más vulnerables, como los transportistas o el sector primario, en el que se aplicaron distintos forfaits incrementados. A estas medidas se añadieron otras medidas que se aprobaron en el 2024, como el incremento del límite de compensación de la base imponible general por pérdidas patrimoniales del 10 al 25%, percepciones exentas en personas afectadas por la talidomida o los nuevos regímenes especiales para los creadores de entidades innovadoras o startups que se aprobaron el año pasado con el objetivo de impulsar nuestro tejido económico. El conjunto de estas medidas ha generado un saldo fiscal a favor de los contribuyentes guipuzcoanos de 96 millones de euros en los ejercicios 24 y 25. En este punto siempre decimos que la fiscalidad es una herramienta única que tenemos los y las guipuzcoanas a fin de avanzar en garantizar la cohesión social y el bienestar integral de la ciudadanía. Y en este sentido, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, al igual que hemos hecho hasta la fecha, vamos a continuar trabajando a fin de proteger a nuestra ciudadanía cuando sea necesario y utilizar nuestra fiscalidad para responder a los retos que se nos presentan como sociedad, tal y como hemos hecho recientemente con la aprobada reforma fiscal. Para terminar, quiero dar una vez más las gracias a todos y todas las contribuyentes por su aportación. Un año más continuaremos garantizando unos servicios públicos de calidad. Y gracias también a todo el equipo de profesionales que han trabajado garantizando el éxito de la campaña de la renta del 2024. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Las cuantías del impuesto de grandes fortunas y el impuesto de patrimonio se suelen sumar porque precisamente el impuesto de grandes fortunas es prácticamente residual. Se ingresan aproximadamente unos 125.000 euros y el número de contribuyentes se pueden contar con los dedos de las manos. Pues más, sí, más. Llegan a 10. A la decena, que se diría. Vale, bye. Bueno, esto no tiene nada que ver con la campaña, pero bueno. No, quería hacer un par de preguntas. Si la Hacienda está investigando a Norancop, que tributa en Guipúzcoa y que está siendo investigada por la UCO en el caso Cerdán, y si se están auditando también las adjudicaciones de obras, como están haciendo algunas instituciones, como es el caso del Gobierno vasco. Vale. No, bueno, yo creo que es conocido que no podemos dar datos concretos sobre contribuyentes guipuzcoanos y, por lo tanto, no puedo responder a la primera pregunta. En cuanto a la segunda, bueno, sí, nosotros también estamos realizando un análisis de los contratos que hay con las distintas empresas. Bueno, pues estamos recabando un poco la información en estos momentos. En principio no, entiendo que no hay ningún indicio ni nada, ¿no? Simplemente. No, para nada.